Nafarroko gobernuak erabaki du osasun garraioko enpresa publiko programatu eta premiazkoa sortzea. 400 ikasle inguruk parte hartu dute ihesaldi handia proiektuari amaiera emateko jardunaldian Ezkaban. Zabalida, epea, lan bizitza eta familia bateragarria egitera bideratutako diru laguntzen bi deialdietarako. Nafarroko gobernua 2023ko hauteskundei buruzko web orrialdea jarri du abian. Nafarroko landa ostatuek kanpinek eta hotelek 80% inguruko okupazio izan dute aste santuan. Ikus-entzunezko plataformetan euskararen presentzia handiago izatea erreklamatu du Euskarabideak. Memoria duten irudiak 5. ikus-entzunezko topaketak 1936ko indarkeriaren ikuspegi kritikoa proposatzen du. Iruñeko udalak bukatutza jo du datozen 30 urteetan agustindaretan haziko den karbono dioxido baitzeko basoa sortzea. Zinema eta ingurumeneko nazioarteko ekozine jaialdiak inguruarekin jasangarriagoa den bizitzeko beste modu batzuk aurkezten ditu aurtengo edizioan. Giro ona nagusitu zen Erizondoko udaberriko ferian. Bertizaranako 3. enduro froga lehiatuko dute apirilaren 23an. Nafarroko gobernuak onartu du osasun garraioko enpresa publiko bat sortzeko baimen ematea, egun bi enpresa pribatuk betetzen duten zerbitzua arduratzeko. Urtean 240.000 leku aldatze premiazko eta programatu egiten dira gutxi gorabehera. Bidean osasun garraioak SL izeneko enpresa publiko berriak zerbitzu ematen duten egungo enpresetako plantillak subrogatu ditu. Aldi berean gaur egun baztan bidasoa eta SSG bidez ematen ari den zerbitzu honen garapenerako ezinbestekoak diren oinarri eta ibilgailu flotarekin kontatzeko urratsak pixkanako moduan artikulatuz, helburu horretarako 89 anbulantziarekin eta osasun larrialdietako 321 teknikarirekin ala nola gidarirekin kontatuz. Izan ere medikuntza eta erizaintza arloetako langileak betidanik osasun bidea zerbitzuaren eraginpean aritu izan dira. Enpresa publiko honen eraketa juridikorako baimena lortzean datza lege mailako lehen urratsa. Eredu berri hontarako transizioan zein halaber erabilia izan den Balearrak edo Errioxako bezalako beste hainbat erkidegotan, baina bere implementazioa praktikoak tarteko epe bat beharko du zeineten erabiltzaileek zerbitzu honekin kontatzen jarraituko duten. Nafarroko gobernuaren kasuan modalitate mistoren bidez egin dira orainaino horrela garraio bide mugikortasuna eta gaixoentzako oinarrizko arreta enpresa pribatu itunduen bidez eman izan da. Osasun arreta aurreratua zerbitzuko langilek eman izan duten bitartean. Osagarri bezala, Nafarroko suhiltzaileek zerbitzuko anbulantzien lankidetza regular bat existitzen da. Osasun larrialdian eta emergentzian arretarako. Gaur egun modalitate hori aldatu nahi da, izan ere egoera bien prestazioa premiazkoa naiz programatua Nafarroko gobernuko langilekin eta baliabide propioekin egingo da. Etapa eta hizkuntza eredu desberdinetako 400 ikaslek parte hartu dute Ezkaba mendiaren gailurrean, ihesaldi handia proiektuari amaiera emateko jardunaldian. Hain zuzen ere ikastetxe arteko eta disiplina arteko hezkuntza proiektu bada. Nafarroko Memoriaren Institutuaren Memoriadun Eskolak programan kokatua. Hezkuntzako zuzendaritza orokorra institutuarekin lankidetzan aritzen da. Ekitaldira etorri dira herritarrekiko harremanetako kontseilaria Naollo eta Hezkuntza Departamentuko Lanbide Heziketako Planifikazio eta Integrazio Zerbitzuko zuzendaria Ester Monterrubio. Oraingo hontan ikastetxe partaidak izan dira Mendillorri, Zizur, Korella, Lumbier, Uarte Irunberri, Donapea, Pla de la Cruz, Sarrigurengoak. Ikasleriaren batek mendi eskap batean parte hartu du, hau da, mendi gailur batean, garatzeko jarduera fisiko eta kirolekoan, goi mailako animazioko ikaslek diseinatu eta dinamizatu duten kirol ginkana ludiko batean. Beste ikasle batzuk igoera artikatik egin dute eta gailurreraino oinez igo dira QR kodeak gaituta zituzten mugarrietan geldialdiak eginez.
Disiplina arteko naiz zeharkako izaerako ikastetxe arteko programak ikaskuntza kolaboratzaileen oinarritutako metodologia aktiboak konbinatzen ditu. Nafarroaren memoria historikoa berreskuratzearekin lotutako proiektuen bidez. Bere helburua da topagune gisa balio izatea, hezkuntza arloa eta memoriaren politika publikoen artean. Memoria ezaren aurkako antidoto modura eta ikasleen pensamentu kritikoa garatzea bilatuz izan ere aintzinako San Cristobal presondegitik milaka persona pasatu ziren 1936ko estatu kolpearen ondotik. Haietako asko erailak izateko atera zituzten handik. Beste batzue berriz 1938ko maiatzaren 22ko ihesaldian parte hartu zuten, une hartako bere bizi baldintza penagarrietatik ihes egiteko asmoz, eta hoien gehiengoaren amaiera kartzelara itzultzea edo bestela heriotza izan zen. Nafarroko enplegu zerbitzuak Nafarlansarek eskubide sozialetako departamentuaren mendeko erakundeak EPEA ireki du bizitza personala familiarra eta profesionala batzera bideratutako laguntzen 2 deialdietarako EPEA ireki du. Diru laguntza 2 kolektibori zuzenduta daude, besteren konturako langileak eta lan autonomoan diharduten personak, 12 urtetik beherakoak edo bigarren kasuan inoren laguntza behar duten senitartekoak zaintzeko langabe bat kontratatzen dutenak. Hilean 560 eta 600 euro arteko laguntzak dira urrenez urren. Laguntzak ordainketa bakarrean ordainduko dira gutxienez 3 hilabetez eta gehienez 12 hilabetez. Nafarroko gobernuak abian jarri du 2023ko hauteskundei buruzko web orrialdea. Nafarroko udalerri kontzeju eta parlamenturako maiatzaren 28an egingo diren hauteskundei buruzko informazio guztia herritarren eskura jartzearren. Bertan egiten diren prozedura eta izapide ezberdinen berri emango da, behin boto zenbaketa eginda. Hauteskunde emaitzen berri ematearekin batera. Hala webguneak hainbat atal ditu hauteskunde hitzordu bakoitzerako eta bestea atal batzuk prozedura horren antolaketari eta funtzionamenduari, hauteskunde araudiari eta hond de metodoari buruzko gaiak azaltzen dituztenak. Era berean, Nafarroko gobernuak prozesu horren inguruan egindako komunikazioa biltzen dituen Notizias aldizkariaren gordailu badu eta bertan 2023ko hauteskunden logotipo ofiziala deskarga daitezke. Gainera egutegi badu herritarrek boto emateko eskubidea gauzatzeko kontuan hartu behar dituzten data garrantzitsuenekin. Berritasun gisa hauteskunde hitzordu hontan ez da beharrezko izango atzerrian bizi diren nafar herritarrek boto eskatzea aldez aurreko urrats gisa. Hauteskunde agiriak eta boto orriak ofizioz bitaliko dira, baina hortarako beharrezkoa da hautesle egoilarren erroldan inskribatuta egotea. Informazio guztia kanpo arazoetako ministeritzaren webgune horretan konsulta daiteke. Gaur egun, Nafarroko 30.000 hautesle inguru atzerrian bizi direla kalkulatzen da. Nafarroko ostatuek 180 inguruko okupazioa izan dute pasaden aste santutan. Zehazki apirilaren 6tik 10 bitarte izan ziren okupazio handiena izan zutenak. Zifra horiek bat datoz Nafarroko turismo bulegoetan hartatutako konsulten 11%ko igoerarekin. 14.208 iritsi baitira. Eremuka, Iruñeko hotele batez beste 186ko okupazioa izan dute eta ostiralean eta larunbaten 185ko okupazioa izan zuten. Tuteraren eta Herriberako beste herri batzutan kasuan 100 okupazioa izan dute ostegunetik igandera. Astelenean erkidego askorentzat jaiegunez denez eremu hortako okupazio 180ra iritsi zen. Azkenik kanpinek 150 inguruko aurreikuspenak gainditu dituzte eta bungalobetan 185ko okupazioa lortu dute. Nafarroko turismo bulegoek 14.208 konsultari erantzun diete guztira, hau da iazko zifra baino 11% gehiago. Atzerritarrentzako arreta kopura soilik kontuan hartzen bada, kopura 16% hazi da. Iruñeko bulegoan 2.733 arreta izan ziren, Herriberrikoan 2.178, Bertizko bulegoan 1.988 arreta, Tuterakoan 1.431 arreta, Lizarrakoan 1.477 arreta eta Otsagabiakoan 1.118 arreta.
Hizkuntza politikaren arloko lankidetza protokoloaren segimendu batzordea Nafarroko Balearretako, Kataluniako, Valentziako erkidegoko, Euskadiko eta Galiziako gobernuetako arduradun nagusiek osatzen dute. Eta batzorde horretako kideak bilera bat egin dute Balearretako Palma hirian. Bertan parte hartu du halaber Euskera Bidea, Euskararen Nafarroko Institutuko zuzendari kudeatzailea den Mikel Arregi. Batzorde honek adostu du ikus-entzunezko plataforma nagusienetara idatzi bat igortzea ordezkatzen dituzten lurraldetako hizkuntza ofizial propiotan bikoiztu edo azpititulatu diren produktuen behar adinako eskaintza bat eskuragarri jartzearen garrantziaz jabetu daitezen. Horrez gainera ikus-entzunezko sektorearen garrantzia nabarmendu dute, arlo hontan duela gutxi egin gauzatu diren aurrerapenak aitortuz. Administrazio ezberdinek plataforma hauetako bakoitzarekin kontaktuak areagotuko dituzte aniztasun linguistikoa bultzatzeko euren apustua sendotze aldera. Topaketan zehar, bestalde Espainiako irrati telebistarekin ospatutako bilera eman da jakitera zeinetan erakunde publikori neurriak har ditzan eskatu zaion bere edukiak gaztelaniaz diren beste hizkuntza ofizialetan eskaintzeko. Ikus-entzunezko komunikazioari buruzko lege orokorra betetzeko helburuarekin bereziki haurrengana zuzendutako Klan kanalean. Iruñako Golen Baiona zinematan izango da apirilaren 17-tiko 21 bitartean Nafarroko Memoriaren Institutuak antolatutako memoria duten irudiak 5. ikus-entzunezko zikloa. Oraingo honetan proposamena haratago doa eta arratsaldeko saioz gain, goizetan ikaslentzat zabalduko dira ateak, memoria duten eskola programaren bitartez. Saio hoietara sarrera libre izango da edukiera bete arte, sarrera Golen Baionako lehiatilan eskura daitezke. Ia 2000 zuhaitz eta 250 zuhaixka dituen baso hori Agustindarren industrialdean dago eta bukatuta dagoeneko. Iruñeko udalak lantegi eskolen laguntzarekin azken ukituak eman dizkio CO2 xurgatu eta berotegi efektuko gasen isurpena orekatu, hiriko karbono aztarna murriztu, hiri paisaia hobetu, biodibertsitatea emendatu eta airea berritzen eta berotegi efektuaren aurkako borrokan laguntzen duen baso autoktonoari. Lur gaineko animalia eta landaren 80% basoetan biltzen da, gainera, haziak sakabanatzea, polinizazioa eta ernalketa bermatzen dituzte. Beste zerbitzu batzuk ere eskaintzen dituzte, egurra, babesa eta gakoak dira uraren zikloan. Hemendik aintzinera bertako aritzak, arteak, astigar, urkiak, intxaurrondoak eta gurbedondoak, beste guk nahi adinaz daitezen egin beharreko mantentze lanak egin beharko dira hori lortzeko. Udalerrien eta probintzien Espainiako Federazioko teknikarien laguntzarekin prestatutako berariazko baso kudeaketa plana ardatz hartuta. Ekimen hori hiriak klima aldaketaren aurkako Go Green Iruña estrategian jasota dituen neurrietako bada, berez basoa karbono aztarnaren konpensazioaren eta karbono dioxidoren xurgapen proiektuen erregistro nazionalean sartuta dago, hain zuzen ere, transizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministerioak klima aldaketaren Espainiako bulegoaren erregistroan. Basoak osotara 322 tona CO2 kenduko ditu atmosferatik. Zinema eta ingurumeneko nazioarteko ekozine jaialdiak programa interesgarria proposatzen du aste hontarako. Dagoeneko lehiatilan jasotzen aldira debaldezko sarreren saioak. Golen Baiona zinema aretoetan izanen dira gaurtik apirilaren 20 osteguna bitarte arratsaldeko 7:00. Aurtengo edizioa abeltzaintzak ingurumenean dituen onura eta eraginekin hasi eta amaituko da, baina Brasilgo eta Peruko Amazoniara eta Korsikara bidaiatzeko aukera ere emanen du. Bai eta denboran atzera eginez, 80. hamarkadako Inglaterrako borroka baketsuetara bidaiatzeko ere. Emanaldi bakoitzaren amaieran ikuslek lan bakoitzaren zuzendariekin hitz egiten ahalko dute. Pasaden hortziralean Elizondoko udaberriko feria ospatu zen. Goiz osoan zehar 23. ahari lehiaketera izan zen Azokako plazan. Bertan latxa arrazako 54 buru aurkeztu ziren 2 modalitatetan, mutur beltza eta mutur gorria.
Aldi berean artisautza postuak eta inguruko produktuak bisitatu ahal izan ziren. Euria egin zuen arren, txistulariek eta dantzari txikiak eguna alaitu zuten euren musika eta dantzekin goitza alaituz. Gainera txikienek eskulanak egiteko aukera ere izan zuten. Eguerdia iritsi zenean urteko ardi gazta mozketari egin zioten. Aurten Ramon Agirreren esku egonda, Hautsitxia gaztandegikoa. Baztango alkatea Joseba Otondo kopari bat eman zion urte hauetan guztietan egindako lanagatik. Ramon Agirre bizitza osoa gaztagintzan eman ondoren erretiroa hartzen du eta oso pozik agertu da. Ondoren bertako produktuak dastatzeko aukera ere izan zen eta ordu batak aldera, ahari lehiaketako sari banaketarako ordua iritsi zen. Mutur beltzeko ahari gazten kategoriako irabazlea Kontxi Bertiz Oronoztarra izan zen lehen postuan, Blanka Bikondoa Iruritarra bigarrenean eta Miguel Angel Maritorena Iruritarra hirugarrenean. Mutur beltzeko ahari zarren kategorian Miguel Angel Maritorena Iruritarra, Begoña Etxalar Almandoztarra eta Kontxi Bertiz Oronoztarra izan ziren sarituak. Mutur gorriko kategorian gazteak Nerea Mortalena Arraioztarra izan zen lehena eta Arkaiz Gamio Arizkundarra geratu zen bigarren eta hirugarren. Azkenik mutur gorriko ahari zaharretan Sagrario Urrotz Arraioztarra, Nerea Mortalena Arraioztarra eta Julen Elizetxe Amaiurtarra nabarmendu ziren. Bertizaranako hirugarren enduro txapelketa eginen da apirilaren 23an Narbarten. Lehenik aurren txanda izanen da goizeko 9:00 10:00 eta 10:00 helduen lehendabiziko pilotuak hasiko du froga. Bukatzean sari banaketa arratsaldeko 3:30 aldera izanen da. Nafarroko, Euskadiko eta Aragoiko txapelketarako puntuagarria izanen da froga hau.